Zabaldu ditu ateak 13. Gipuzkoa Enkonterrek. Gaurtik igandera bitarte gauzatuko den bilkurak 600 parte hartzaile bilduko ditu. Eta arte digital, hardware, software libre, bideojoko lehiaketak, hitzaldiak eta tailerrak eskainiko ditu besteak beste. Aurten informatika segurtasuna izango da ardatz, eta gaiaren inguruko prestakuntza saioak egingo dira. Beti bezala, adetik dakagu partia, eta hemen jendia dakizutenez bere ordenador ekarri du, eta bere ordenadoretan egiten dona da gure planteatzen ditugun lehiaketa guztietan parte hartu. Hori alde batetik. Eta dakizutenez bai, jarri dugu interneteko abiadura, Euskaltel jarri du 10 gigabitekoa, eta orduan hemen ikusten nahi dute etorkizuneko internetan nolako izangoan. Gero bestalde, opengunea dakagu, eta beti bezala gure leloa handa hemen dagoen ezagutza gizartaratzea, eta horretarako sortu genuen opengunea orain dela 3 urte Gipuzkoan Enkonterren, eta hori ditugu hitzaldiak, tailerrak, ordenadoreak, konsolak, erradio virtuala, irudi impresorak, dronak. Hori edonor etortzeko eta parte hartu dezan Gipuzkoan Enkonterren ere bai ez. Aurten, Euskal Enkonterren hasi genuen leloa mantentzen dugu, eta segurtasun informatikoa izango da gure ardatza. Orduan, ia tailer eta hitzaldi guztik horren inguruan jorratuko dute. Nik uste dut gizarte bezala, ateak eta lehioak zabaldu behar dizkigula Enkonterri, benetan hemen dagoen ezagutza gizarteratzeko. Hori da niretzako bentzak gaurko egun hauen, astebukaen hauen ondorio importantenetako bat. Ez guk gizarte osoaren digitalizazioa martxan dagoelarik, aurre egin beharra daukagun modo positiboan erronka horri. Kasu honetan adibidez, aurtengo Enkonterrak zibersegurtasunari heltzen dio, eta hori guretzako egun honetan funtsezkoa da. Lurralde industriala izaki, gure enpresak segurtasuna landu beharra daukate. Horretarako jarri dugu adibidez Foru Aldundien ikuspeditik ziur industria ziur segurtasun zentrua, eta zentru horrek egin behar duena da hemengo ezagutza hau edatu enpresa txikietara eta ertainetara batipat. Handiek ja badaukate ezagutza bat eta politika bat, baina egin behar daukagu Gipuzkoa osora edatu guzti hori. Tolosarentzat 13. da urten eta Gipuzkoa Enkonter guztiak Tolosak hartu dute kokapen nagusi bezala, ezta? Azken finean guri irikitzen dizkigu aukera berriak, ez? Hemen teknologia aurreratuenekin aritzen dira eta partiaz aparte opengunean hitzaldiak eta sortzen dira eta irikitzen dira hitzaldi batzuk konkretuki enpresentzat eta gure eskualdeko enpresak badaukate aukera hori, ez? Gainera Tolosaldea Lanbide Institutoko langileak ere hemen ikastetxean ez dauzkaten baliabide horiekin hemen lanean aritzeko aukera izaten dira. Eta, nik uste dut dagoeneko Tolosan egiten dian ekimen askoetako bat Gipuzkoa Enkonterra dela, ez? Gure ekimen faktoria horretako bat badala Gipuzkoa Enkonterra.